horiek itxitu naute, jarri horiek ikusi arte, atzetik guazen aukerrak zuzen. Neuzkorriek itxutu naute, jarri gorriak ikusi arte, atzetik guazen okerrek zuzen, eroritakoa guretzat batzen. Hemen neona inuen edo ez, beharren mugitzen autaman ez. Hemen neona inuen edo ez, beharren mugitzen autaman ez. Bye.
kontra odola zainetan gora liberazioaren hasiera izango da. Para casa. Para.